Arraina aldapapean dagoen lurpeko pasabidean. Iruñeko udaltzainak eta mediku batek egiaztatu dute heriotza. Orain, autopsiaren txanda da. Autopsiak argituko dituelako heriotzaren arrazoiak. Hala ere, ez dute indarkeria zantzurik antzeman. Gaur egun, Iruñan 40 lagunek ematen dute gaua karrikan urte osoan. Jendeari laguntzen dioten hainbat elkarteek duela 2 aste Jesus eta Maria aterpearen itxiera salatu zuten. Izan ere, Jesus eta Maria aterpetxeak 50 lagunendako tokia zuen, eta aterpetxearen ixteak lagun gehiago bultzatu ditu karrikan bizi eta lo egitera. Gisa honetako aterpetxearen itxierak herritarren oinarrizko eskubideak urratu egiten dituela salatu zuten Mugak zabalduz karabana, elkarrekiko laguntza, sos arrazakeria, lantxotegi elkartea, aziak edo tapari 675. Oinarrizko eskubidea delako elikadura eta non lo egin izatea. Hauteskunde kanpainan bete-betean gaude, eta Nafarroako eskuina inoiz baino zatikatuagoa dago. PPek eta UPNek egin dituzte agerraldiak asteburuan, eta biek PSOE Nafarroaren kontra jo dute. Alde batetik, Núñez Feijóo alderdi popularraren liderrak Zentronikora egin du bisita, eta bertzeren artean errandu PSOE Nafarroarekin ez duela hitzarmenik eginen. Bertzetik, UPNek ere hitz gogorrak eskaini dizkio PSOE Nafarroari. Ematen du, eskuinarien zatiketa honek lotzen duen gauza bakarra PSOEren aurkako kanpaina dela. Nafarroko eskuina hauteskunde aintzin kanpainan dago eta biziki zatituri gainera. Alde batetik, alderdi popularra, Núñez Feijóo alderdiko liderrak, Nafarroa bisitatu zuen asteburuan, Herriberan egin zen ekitaldian. Bertan, Sánchezen gobernuaren kontra egin zuen, eta ozen erran zuen, ez dela Nafarroko PSOErekin bilduko hitzarmenik egiteko. Como hace el PSOE con Bildu, sacando la Guardia Civil de Navarra. Eso no lo haremos. No lo haremos porque respetamos a la Guardia Civil de Navarra. Bertzalde, UPNeko zerrendaburu eta bozeramaile Javier Esparza, PSOE Nafarroaren kontra ere hitz gogorrak egin ditu. Entre otras medidas, el PSOE propone que todos los ciudadanos tengan el mismo trato fiscal en todas las comunidades autónomas. Ni más ni menos. Y María Chivite es incapaz de decir nada. Pero ¿el PSOE no sabe que Navarra tiene un régimen foral? ¿Que Navarra es una comunidad diferenciada? ¿No se han enterado todavía de esto o también lo quieren liquidar? Ematen du eskuinaren zatiketa honek lotzen duen gauza bakarra, PSOEren aurkako kanpaina izan dela. ¿Qué enfermedad moral le afecta al gobierno que premia y ensalza a un guardia civil implicado en la muerte de Mikel Zabalza por torturas? ¿A qué resolución judicial concreta, dígame fecha, juez, órgano judicial, el general Espejo está o estuvo imputado formalmente y se le formalizó acusación? ¿Acaso tienen miedo ustedes a que pueda testificar que cargos del Partido Socialista Obrero Español del gobierno de Felipe González fueron cooperadores necesarios en el encubrimiento de un crimen cometido hace ya 37 años en plena transición? Azken irain honek berriz ere begiak ireki eta meskeriak zapuztu dizkigu. Eta gogorarazi egin digu duela 37 urte ginen puntu berean gaudela. Hots, inoiz botatzen utziko ez duten horma gotor baten aurrean. Euskadiko etxebizitza legea, estatu mailako baino aurreratuagoa da hainbat arlotan. Inseguritate juridikoa bukatu da. Orain aukera daukagu, tresna bat daukagu, beste motatako politikak egiteko.
itxaron dezagun, Espainiako gobernuak behin betiko testu onartu arte, eta horren ondoren egingo dugu egin behar den azterketa. Creo que habría que respetar lo que es el ámbito competencial de la Comunidad Autónoma Vasca. Defendatuko dugu beti gure autogobernua. En ningún caso hay una invasión competencial, todo lo contrario, yo creo que viene a complementar. Jaurlaritzako elkarrizketa sozialeko mahaiak ohiko batzarra izan du 2023ko ekitaldian garatu beharreko lan egitasmoa onartzeko. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan astean 4 lan egun soldata murriztu barik eta ordu gehikuntzarik gabe abian jartzeko entzegu egiteko egitasmoa sartu nahi zen elkarrizketa sozialeko mahaiaren 2023ko lan planean. Hala ere azkenean ez da horrela izango, Confebaskek horren aurka egin baitu. Baina lan eta enplegu sailaren asmoa da programa pilotuari elkarrizketa sozialeko forotik kanpo lantzea eta gainera hori diseinatzeko parte hartu nahi duten eragileekin adostea. Izan ere urteak dira lanaldi aldatu ez dela, azken 100 urteetan ia berdin mantendu da lan jarduna. Bada hainbat herrialdetan asteko lanaldi kopurua murrizteko probak egiten hasi dira, 4 eguneko astea eta telelana. Hegoaldeko lan astea 40 ordukoa da eta iparraldekoa berriz 35ekoa. Frantziako eta Espainiako gobernuek dituzte lanaren inguruko eskumen gehienak, beraz euskal erakundeek ezin dute lanaldia legez murrizteko neurririk hartu. Bada Espainiako gobernuak programa pilotua martxan jarri du, eta 250 langile baino gutxiagoko industria enpresek laguntzak eska ditzakete. Madrilgo gobernuaren asmoa da programa 2 urtez luzatzea, eta lehenengo urtean enpresek 200.000 eurorainoko diru laguntzak jaso ahalko dituzte, baldin eta lanaldia 10% laburtzen badute soldata murrizketarik gabe, eta murrizketa 2 urtez egiten badute. Osakidetzaren 2023-2025 plan estrategikoa aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak. Dokumentuan Osakidetzako 300 profesional baino gehiagok parte hartu dute lankidetzan. Plan estrategikoa datozen urteotan erreferentzia estrategikoa izateko sortu da. Denok batera Osakidetza etorkizunerantz bultzatuz lelopean oraingo eta etorkizuneko inpaktuaren 4 sede talde identifikatzen ditu. Gizartea, hau da herritarrak, pazienteak, profesionalak eta Osakidetzako zerbitzu erakundeen sistema. Sailburuak aurtengo datuen bilakaera nabarmendu du, 2019 urtearekin alderatuta. Kirurgiako itxarote zerrendei dagokienez, 2022ko abuztuan 84 eguneko epea zela azaldu du. 2023ko apirilean 76 egunera murriztu da. Sailburuak nabarmendu duenez, 18 eguneko murrizketa lortu da azarotik. Bestalde lanaren ildo estrategiko bat azpimarratu du Sagarduik. Osakidetzan 3.525 lanpostu finkatzeko enplegu publikoaren eskaintzan probak amaitu direla. Eta 2020ko, 2021ko eta 2022ko enplegu publikoaren eskaintzak inskribatzeko aldian daudela. No dejemos de reconocer que estamos en un momento en el que tenemos en Osakidetza más de 11.000 plazas, la mayor oferta pública de empleo, que lo que busca es precisamente establecer esa vinculación con los y las profesionales y esa mejora en la prestación a la ciudadanía. Oposizioko alderdiek plan estrategikoaren balorazioa egin dute eta sortu diren zalantzak aurkeztu dituzte. Elkarrekin Podemos IUko legebiltzarkide Jon Hernandezen esanetan, plan estrategikoak hutsuneak ditu. Bestalde, EH Bilduko Rebeka Ubera legebiltzarkideak sailburuari aurpegiratu dio negoziatzeko borondate falta. Zar egoitzetako langileek 3. greba eguna dute gaur. Nafar gobernuari leporatzen diote, zar egoitza kontzertatuetan dituzten baldintza kaskarrak publikoarekin alderatuta. 200 lanordu gehiago eta soldata minimoa. Gogoratu Iruñerrian bakarrik 2 egoitza direla publiko.
Dauden langileak oso gutxi dira, bi erresidentzia bakarri daudelako Nafarroan publiko direnak, beste guztia kontzertatuak dira, eta ordan lan baldintzain ezberdintasuna izugarri handia da, naiz eta ematuten zerbitzua berbera izan, ez? Osea, da adinekoen egoitzetan gerokultora bezala lanean egotea, edo dauden kategoria profesionalean, ez? Eta esaterako jardunaldian, 1592ko jardunaldi anuala dute egoitza publikoetako langileek, eta pribatuetakoek hitzarmen estatala aplikatzen zaiena 1792 orduko jardunaldi anuala dute. Hau da, 200 ordu gehiago urtean. Soldataren inguruan, baitaren 1.400 euroko soldata dute langile publikoek, eta 1.080 eurora iristen den soldata dute zerbitzu pribatuan edo lan egiten dutenek. Eta 1.080 eurora iritsi da soldata minimoak gorakada eduki duelako, ez hitzarmen estatalan hori aurre ikusi delako, osea soldata minimoa izan da hitzarmen estatalaren gainetik ezarri den lege bat. Ordan ikusten dugu hitzarmen estatal honek zerbitzu pribatuetako edo kudeaketa pribatuetako zentroetan dagoen hitzarmen honek asko prekarizatze dituela langileak. Orduan beharrezko ikusten dugu hemen Nafarroako hitzarmen sektorial bat edukitzea eta langileri publikoaren baldintzak edo aplikatzea edo behintzat hurbiltzea aldera, ez? Horregatik hemen eskatzen duguna hori da 1.400 euroko soldata eta baita ere 1592ko jardunaldia langile hauentzat. Bitarte horretan patronalek ez dute proposamenik egin errebindikazio honi edo hurbiltzen zaionik. Hainbat eta hainbat arazoren artean kutsadura dugu desafiatzaile. Baina zein da egoera une honetan? Zentratu gaitezen Euskal Herriko enpresetan eta horiek sortzen duten kutsaduran. Berria edabideak emandako datuei erreparatuz azken hamarkadako isurketarik handienak 2012an egin zituzten Hego Euskal Herriko enpresek, 10,17 milioi tona, eta txikienak berriz 2021an. Baina kontuan eduki behar da azken datu horretan Nafarroko 3 enpresa kutsatzaileen datuak falta direla gutxienez. Europako PRTR enpresa kutsatzaileen erregistrotik hartu dira datuok, baina bertan hutsuneak eta datu okerrak agertzen dira. Nafarrako enpresari kutsatzaileen artean daude Castellon Total Energies zentral termikoa, Olatzagutiko Portland Valderribas zementu fabrika eta Zubiriko Magnesitas. 2020an 3 enpresek 1.230.000 tona karbono dioxido isuri zituzten atmosferara, eta 3 enpreson datuak 2021ko erregistroan sartu gabe daude. Sektoreka aztertuz, errekuntza eta energia instalazioen lantegi kutsatu dute gehien bat. Besteak beste zentral termikoek, findegiek eta zementu fabrikek. Erregistroak bildutako isurketa datuen erdiak sortzen dituzte. 2021an esaterako erregistroaren arabera gehien kutsatu zuen enpresa Muskizko Petronor findegia izan zen, 2 milioi tona CO2 isuri baitzituen. Enpresa honek biltzen ditu enpresa guztien kutsaduraren laurdenak inguru. Bestalde industriako enpresekin batera erraustegia daude kutsatzaileen artean. Bizkaiko Zabalgarbi adibidez. 2021an ia 0,3 milioi tona CO2 isuri zuen atmosferara. Zubietako erraustegiari dagokionez Zabalgarbik baino 8 aldiz karbono dioxido gutxiago isuri zuen. Baina ez dezaguna ahaztu datuok Europako PRTR erregistrotik hartuak direla eta zenbait akats jasotzen dituela. Kutsadura datuok enpresek helarazten dizkiote administrazioari eta hark zuzendu ondoren argitaratzen dira erregistroan. 1000 migratzaile Mexikora heldu ziren iragan astean, han asiloa eskatzeko asmoz. Zein da uneko egoera edota azken urteko balantzea egin alba da, ze gertakari nabarmendu dira mugan?
Ertamerikatik, Venezuelatik eta Haititik atera ziren eta duela egun batzuk iritsi ziren Mexikoko hegoaldeko mugara. Euren helburua herrialdea zeharkatzea izanen da Estatu Batuetara iristeko. Helmuga baina urruti dago eta beraz asilo eskatzeko asmoa erakutsi dute gehiengoek, hori izanen baita Mexikon gelditzeko Estatu Batuetara iritsi baino lehen izanen duten ia aukera bakarra. Mexikoko elkarte zibilek 2022ko datuak plazaratu dituzte eta hauen arabera 2022 izan zen migratzaileentzat urterik bortitzena. Estatu Batuetako muga zeharkatzeko saiakeran 900 lagun hil ziren, gainera 2.8 milioi lagun atxilotu zituzten, inoiz jasotako daturik altuena. Eta muga gurutzatzeko dei faltsu bati lotuta gertatu da azken mugitzea, ez da lehen aldia, ze irakurketa dago honen atzean? Halaxe da, Mexiko eta Estatu Batuetako mugan gertatu zen. Viper enpresak informazio faltsua zabaldu zuen, sare sozialen bitartez, antza Texasera pasatzeko eta bertan asilo politikoa eskatzeko aukera zegoen eta hori jakinda 100 lagun bildu ziren mugan. Mugazainek orduan bidea istea erabaki zuten, bai ibilgailuentzat baita oinezkoentzat ere, eta ez da gertatzen den lehen aldia. Duela hilabete ere halako egoera jaso zen. EFE agentziak migratzaile batzuen hitzak jaso nahi izan ditu, Milady Ortizenak adibidez, bera Kolonbiatik iritsi zen eta gizatasuna eskatzen die agintariei, migratzaileak gizakiak ere badirela aldarrikatzen du ametsak eta etorkizunerako helburuak dituztenak. Egoera honen atzean agintarien itxutasuna dago, batzuen nagusitasuna, jazarpena, indarkeria, atzerritartasun legeak pluralean, herrien arteko mugak, hauek ere pluralean, bakardadea, ezjakintasuna, euren herrialdeak utzi dituzten pertsonak daude, etorkizun baten bila ateratzeagatik dena atzean utzi dutenak, eta burokrazia konplexoekin egiten dute topo, hitz gutxitan, honekin, egoera hauekin, euren egoerak euren esku egoteari uzten dio. Beraz, une honetan, ze aukera daude Mexikon baimena lortzeko, mugazainen jarrera ere hor da tartean. Mexikon badira bai migrazio institutu nazionala, eta baita errefuxiatuei laguntzeko batzordea. Eta herrialdera iristen direnek bertan eman dezakete izena. Zerrenda ordea oso luzea da eta oso motel mugitzen da. Banan-banan aztertzen dituzte kasuak eta kasuaren arabera Mexikon gelditzeko baimena ematen diete. Gehienek ez dute herrialdean gelditu nahi, gainera gehienek Estatu Batuetara iristea dute helburu. Eta hori lortu bitartean instituzioek ematen dizkieten baliabideekin euren egoera egonkortu behar dute. Eusko Jaurlaritzak ez du helegiterik aurkeztuko Arabako mahastiak zormarka berriarekin estatuan merkaturatzeko baimena geldiarazten duen autoaren kontra. Autoak dioenez kontsumitzailean hasteko arrisku handia dago. Izan ere izendapen berria duen ardoa merkaturatzea baimentzean, bi ardo eskaintzen dira, bi zormarka desberdinekin, baina eremu geografiko berean. Jaurlaritzak dioenez ez du iritzirik emango eta Europar Batasunak zer erabakitzen duen zain izango da. Comentarios con respecto al fondo de este fallo judicial y, como he dicho antes, quedamos a la espera de lo que la Unión Europea decida al respecto. Sí, no vamos a presentar un recurso. Lakoak urrian baimendu zuen Arabako mahastiak izendapenarekin merkaturatzea estatuan. Baimena behin-behinekoa zen Europar Batasunak baimen ofiziala onartu arte. Handik gutzira Errioxako kontseiluak horren aurkako errekurtsoa jarri zuen, eta apirilaren 14an EAEko auzitegi nagusiak geldiarazi zuen baimena. Abra elkarteak bere aldetik zenbait alegazio aurkeztu ditu. Azaltzen duenez zormarka bakoitzak gune geografiko desberdina du, eta bestalde aurkeztutako txostenek ez dute zehazten zeintzuk diren Errioxako marka jasango ditu ondorioak edo kalteak. Abrak beraz autoa atzera botatzea eskatzen du alegazio horiekin.
Horrekin batera elkartea change.org plataforman sinadurak biltzen ari da Arabako mahastiak sormarka defendatzeko. Moletan datoz pertsonak patroi berdinez moztuak. Makroetxalde bat da, abeltzaintzia esplotazio industrial bat, zeinetan animali pila bat itxita dauden toki batean, ez? Eta elikagai guztiak kanpotik ekarri behar diren, eta hor sortzen diren, animalia pilatuak egotan ere ondorio, sortzen diren hondakin pilak ere gero banatu barra dire, ez? Eredua hitz industrializatua da, bereziki interesatzen zaiona da etekin ekonomikoa ahalik eta handiena ateratzea, eta honek sekulako inpaktuak ditu, ez? Eta horregatik gaude holako ereduaren kontra. Ustiategi hoietako eta hemen Nafarroko kasuan oso nabarmena da batxerri aztegietan edo hegazti aztegietan, zeren ez da bakarrik behietan, baizik eta beste bi hoietan ere bai, sarri ez daudela bertako merkatuetara bideratuta hor sortzen den haragia, baizik eta kanpora begira. Hortik sortzen diren hondakinak, ez, nolabait ere gestionatu egin behar dira eta horretarako behar da lurra zalerak. Orduan, batetik egiten duna da lurra bera kutsatu, baino kutsadurarik handiena sortzen do uran. Ez? Konzentrazio maila handietan iristen delako uretara, ez? Bai azalekoetara, zein lurpekoetara. Hemen Nafarroan, legez, legea berak onartzen du 1250 beiko ustietegi bat egin ahal izatea. Inkluso hori, muga hori rekurritua izan zen Eskaparrosokoen aldetik, gaur egun hori edatu egin daiteke. Txerrietan ari gara 850 UGM-etaz. Osa, direla, gizentze prozesuan dauden zerri, 7.000 buruko granjataz ari gara. Ari gara, hegaztietan 300.000 olio edo oliaskoko granjetaz. Edo ardietan esate baterako, aragitako 8.000 arditaz, edo esnetakoetan 6.000. Hori da barbaridade bat. Gure ustez, aipatutako muga hoiek erabat onartezinak dira, eta muga gutxinez jetzi beharko luke, bai koajek Estatu Espainiarren eta hemen Euskal Herrian etxalde esaten ari den bezala, 180 UGM-etara. Arauak denentzat berdinak dira, ustiategi handia izan edo txikia, ez? Eta hori haunitzetan ere estualdi bada txikientzako, zaila izaten delako haunitzetan haundientzat errexago betetzea diren baldintza, txikientzat haunitzetan haitzez zailago izaten da, ez? Baina, egia da orain azken aldian ateitzen ari diren arauak, batez ere begiratzen ari direna dela goiko mugabai hartzea, ez? Ikusirik zenbat kaldete sortzen dituzten olako makroetxalde handiak, adibidez orain berriki Espainiar Estatuak atera du behien etxalde tamaina muga maksimoa jartzen diela, 850 azindalarriko unitate. Etxaldeek ez direnak ez txikiak, ez handiak, erdibidean daudenak, momentu honetan dira okerren pasatzen ari direnak. Zergatik, askotan gertatzen zaielako ez dutelako beharraine lur, ez? Autonomia hori garatzeko kanpotik asko erosi behar dute, oso garesti, eta beste handi hoiekiko gutxigo produzitzen dute. Orduan, errentabilidade margena galdu egiten due. Horregatik guk esaten dugu, beste eredu bat landu behar dela, eta eredu horren lanketan lotua dago etxalden bideragarritasuna lurrari, daukazun lur kopuruari. Autonomia hori lantzeko. Zeren hor dago, ekoizpen txikien edo etxalde txikien bizi iraupena.
Nafarroan ezagunena dugula da Kaparrosoko etxaldea, baina ez da bakarra, ez hau esne behien etxaldea da, mino Nafarroan gero eta ugariagoak dire, batez ere zerrien olako ustiategiak, eta horrek sekulako arazoak sortzen ari da Nafarroan hori Ebroko baiaran urkutsadurarekin nitratoarengatik, baina arazo hau gero eta gehiago zabaltzen ari da. Hor gaude Nafarroako makroetxaldeen kontrako plataforman hainbat tokietan ur-analisiak egiten, eta ikusi dugu ja Ebroko ibarretik kanpo ere bai hainbat tokitan urkutsadura mailak nahiko larriak direla, eta uste dugu lehen baino lehen hasi behar dela Nafarroan dugun abeltzaintza ereduari buelta ematen ingurumena babestu ahal izateko. Bada, 12:30 iritsi dira, beraz, heldu zaigu ordua elkarrizketa nagusiari heltzeko, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Josu Erkoreka, Eusko Jaurlaritzako lehendakari orde eta segurtasun sailburua, ondo etorri gurera.
Eguerdion, bai. Eguerdion, eta hasteko bastonetan bertan aurkeztu zuen gorroto delituen txosten horren bueltan hasiko gara hizketan, izan ere hor datu esanguratsuena edo badanola azken urtetik ona 47 igo egin diren, ez? Egia da urterik urte gorantza doa zela, hor badira hainbeste edo hainbat arrazoi, zeintzuk dira horiek? Bueno, lehenik eta behin esan behar dena da, duela 7 urte hasi ginen azterketa hori egiten. Unibertsitatearekin batera egiten dugu. Ertzaintzak salaketen inguruko datu guztiak biltzen ditu eta informazio hori guztia unibertsitatearen eskuetan jartzen du eta gero azterketa bera unibertsitateak bere irizpide zientifikoekin egiten du. Eta honen helburu nagusia zen berez bagenekien delito eskutua zela gorroto delitua. Egon bazela, baina eskutuan zegoela, bai jenteak delitutzat hartzen ezuelako, bai delitutzat hartzen zuenak salatzen ezuelako, baina nola nahi ere gizarteak eskutuan daukan delitu batela. Beraz, helburu nagusia, hasierako helburua bentsatzen, eskututzat zegoen delitu hori azalaraztea. Eta hori urtean lortzen joan izan gara, eta unibertsitateak argi eta garbi izaten du, helburuetako bat lortu dela, eskutuan zegoen zerbait orain azaldu egiten delako, eta lehen ere segurazki zegoen, baina lehen esen ikusten, eta orain ikusgarri jarri dugu, eta hori ezinbestekoa da gero diagnostikoak eta egin alizateko. Orduan, igoera nondik datorren, segurazki delituetan, beraietan, delitu kopuruan igoera bat izango zen, baina probableena da igo duguna zera dela, kontzientzia handiagoa dagoenez, sensibilizazio handiagoa dagoenez gaur egunean gorroto delituak ezin daitezkela onartu eta daudenean, ematen direnean salatu egin behar direla, askozaz jente gehiago orain salatu egiten duela lehen egiten ezena. Eta eskutuan zegoena, lurpean zegoen delitua orain azalera dakargula eta orain ikusi dezakegula bai benetan hurbilago zer gertatzen ari den. Baina importantea bada arlo ezberdinetan, erakusketa hori egitea eta bada zabala egin duzuen ikerketa. Hor bestak beste datu gehienak, edo gorroto delitu gehienak xenofobiarekin eta arrazakerekin lotuta daude. Eta esan duzunaren ariare hori agian zer da, jendeak berak, EAen bizien jendeak kontzientzia hartu duela ere euren eskubideen inguruan? Inolako zalantzarik gabe, bai. Bueno, gu kanpainak ere izan ditugu, horrelako adibide konkretuak eskainiz gizarteari, komunikabideen bitartez, erakutsiz, zentzuk izan daitezkeen egoera diskriminatorio batzuk gorrotoa bitartean dela, eta, gorrotoa batez ere, xenofobia arrazoiak bitarteko direna, arrazismo kontuak arrazoiak bitartean direlarik, eta esanez gainera, hori gertatzen denean salatu ezazu, hori delitua delako eta hori salatu egin behar delako. Eta horrek aurrera egin du eta horrek arrakasta izan du inolako zalantzarik gabe. Eta orduan argi dago jenteak orain sensibilizazio handiago daukala eta lehen ontzat hartzen zuena, aguantatu egiten zuena, orain salatu egiten duela, ez duelako onartzen hori gerta daitekeenik. Baina hor bigarren erakuslea edo bada ez generoarekin edo eta sexu identitatearekin lotutakoa, kasu horretan zein dugu egoera Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan? Argi eta garbi, zuk esan duzun moduan, diskriminazio arrazoirik nagusiena da xenofobia. Arrazakeria edo eta etnia edo, olako arrazoi bat gorroto delituaren oinarrian diskriminazio motibo edo arrazoi moduan dagoena. Erdiak baino gehiago dira oinarri hori daukatenak. Erdiak baino gehiago. Gero, atzetik datoz, sexu identitate edo orientazioarekin zerikusia daukatenak. Horiek 21% edo izango dira. Eta gero, horien atzetik datoz, arrazoi politikoak direlarik, ala genero arrazoia oinarrian dagoenean. Generoaren kasuko hau interpretatu behar da 2022 urteari dagokionez batez ere, uda partean gogoratuko du mundu guztiak, nola pintxazo batzuk eman ziren, jai egunetan, jai giroetan eta ziztadak gertatzen ziren, eta horiek guztiak erregistratu ziren lesio delitu moduan, baina genero arrazoia bitartean dela, edo genero arrazoia
oinarrean dagoela gorroto agrabantearekin. Orduan, hori guztia horrela erregistratu zen, eta hori guztia gero estadistika pustu egin dute, erakusten emanez, genero arrazoia, diskriminazio arrazoi moduan, hor dagoela eta igoera nabarmena egin duela 2021 batetik 2022 bitartean, ez da. Beraz, aipatu dituzun guzti hauek aintzat hartuta, eta gero ikusi dugun nola txostena baden zabalagoa. Eusko Jaurlaritzatik zelan egiten jarraitu datu hauek apaldu daitezen? Hemen argi dago gauza bat, hemen prebentzio neurriak hartu behar dira, horrelakorik gerta ez dadin, etorkizunean, baina prebentzio neurriak batez ere, eta ezinbestean, sensibilizazio mailan eman behar dira, baloreak aldatu behar direlako, hezkuntzak eta pedagogiak zeresan handia daukalako, eta erakusten eman behar delako, gizarteari jakina batzi behar zaio, orain arte espadaki ere, horrelako jarrerak ez direla onargarriak gizarte demokratiko batean, eta errespetuan oinarritutako, personaren duintasunean oinarritutako elkarbizitza baten barruan, ezta? Hor zeresan handia daukate, pedagogiak, hezkuntzak, kultura baloreak eta horiek guztiak, eta horretarako prebentzio lan bat egin behar da, ez bakarrik segurtasun sailaren partetik, baizik eta sailaren edo erakunde publiko guztien partetik dago zeregin handia, ez da? Ez da, azkenan norabide berdinean transversaltasunez horri heltzeko. Eta gero bada analista asko bezalako datuen atzean irakurtzen duena eskuin muturraren gorakada bat egon daitekela edo ideia horiekin lotutako delituak ere badirela hauek zuek, segurtasun saietik eta Eusko Jaurlaritzatik halako joerarik ikusi duzue? Horrelako zerbait badago, baina gure gizartean muturreko eskuma horrek indarra handirik ere ez dauka, ez gizartean ez da adierazpen politikoan ere, ez da. Beraz, gizarteak berez dituen baloreen eta irizpide orokorren ondorio ezinbestekoa da, hori agertzen den hori, ez da. Eskumako muturrak edo muturreko eskumak badauka bere eragina, baina Euskadin ez dauka hainbeste indarrik, eta ez dugu identifikatu argita garbi benetan horren atzean horrelako arrazorik dagoenik, ez da. Zero, aparte txostenaren kontuekin bukatzeko bada kuriosoa agian, edo bintzat niri egin zain nola Bizkaian datua bera, kopurua nahiko handiagoa baden, beste bilurraldekin alderatuta, horrek badu zerraiti bat atzean? Kontuan hartu behar da, populazio horik handiena Bizkaian dela baita ere, orduan estadistikak berak dakar ezinbestean, populazioaren erdia baino gehiago Bizkaian bizi bada, delituak ere ezinbestean gehiago izan behar dira kopuruan, eta orduan horren ondorioa da. Proporzionalki ikusita ez dugu somatzen Bizkaian modu nabarmenean behintzat beste lurraldeetan baino gehiago ematen denik. Ez naiz ni horrelako ondoriorik ausartzen, ñabardurak izango dira eta urtean segurazki aldaketa batzuk izango dira, baina hori estadistikaren ondorio ezinbestekoa da. Eta halakoek eraiten dute lurraldearen arabera protokolo ezberdinak esartzea? Protokolo ezberdinik ez dago lurraldearen arabera. Egon daiteke lurralde baten bertan ere herrialde batzuetatik beste batzuetara. Izan ere, herrialde batzuk konplexuagoak dira gizarte konposizioaren ikuspuntutik, eta orduan horietan arrisku gehiago egon daiteke, horrelako delituak eman daitezen, gizartea simpleagoa, egitura argiagoa edo simpleagoa daukan kasuetan baino, ezta. Zen edot, arrazakeria eta xenofobia arrazoiak eta eman daitezke etnia jatorrezko diferenteetako jentea dagoenean, eta horrelakorik ez dagoenean, horrelakorik ezin daiteke eman, ezta. Eta, indiskriminazio arrazoi batzuetan zailagoa da, bereziki hori egitea, baina, erdiak baino gehiago esan bezala xenofobia eta arrazakeria arrazoietan oinarritutako gorroto delituak dira, eta erdiak baino gehiago, da horrek bere pisua dauka. Dudarik gabe. Eta, Bizkaian eta delitu ez eitzeiten gabiltzala gaiza aldatutan, armazturiei helduta justu aste buru honetan, bintzate albiste bati heltzearen justu pertsona bat atxilotu dute, gizonezko bat, beste gizonezko bati, armazturi batekin erasoa egitearen, orain ez dakit pare bat hilabete izango direla armazurien bueltan, horixe kontrolatzeko disposizio berriak martxan jarri izan dituztela, nolako balorazioa egiten da, orain hartan edo helburuak betetzen badabiltza?
Bueno, planak bere helburuak betetzen ditu. Planaren aplikazioan hainbat neurri hartu izan dira, eta besteak beste baita ere prebentzio neurriak lekuan lekuko ikerketak eginez, eta batez ere puntu gorri eta arriskutsuenetan prebentzio eta jarraipen zehatz eta zorrotzak eginez, ezta? Eta, bueno, intervenitu dira hainbat arma zuri, hainbat. Eta ikusi dugu, neurri batean behintzat, leku batzuetan arma zurien presentzia bera etorri dela, agian planaren aplikazioaren ondorio gisa, agian, ez dakit seguru, baina baita ere beste delitu batzuk azaldu direla, ezta? Arma zurien bila gabiltzalarik, gero drogak eta horrakoak agertu dira baita ere, eta horien gora egin dute batek bestea ekarri duelako, ezta? Bueno, planak bere aplikazioan dago eta emaitzak ematen ari da. Denak ez dira erabat aplikatu, beste neurri batzuk ere aurreikusita zeudelako, arauetan eta gauzatu beharra daukatenak eta oraindik ere implementatu gabe daudenak, ez da? Eta, esan duzu justu ez, agian arma zuen apaldu egin dela jakitun, ez? Protokolori martxan badela, eta drogena gora, orain aste santutik justu bueltan bagaudela, ez? Halako delituak oporraldi garai hauetan, ez? Jendearen joan etorri handiagoa ere badela nagusitu egiten dira, edo... Bueno, ez ezinbestean oporraldiarekin eta denbora librearekin. Egia da, arma zuriekin egindako delituak asteburuetan presentzia eta indar handiago dauketela aste barruan baino. Baina egia da baita ere, gehienak kalean egiten diren arren, asko eta asko etxe barruan egiten direla. Etxe barruan esan nahi dut, delitu asko egiten dira, gero arma zuriaren erabilera azpimarratzen ez dutenak, kasu horietan ez da azpimarratzen, esate baterako, badira emakumearen kontrako eraso asko eta asko, emakumearen kontrako erasotzat eta delitutzat agertzen direnak, baina horretarako erabili izan den baliabidea arma zuria izan da. Eta ez dira kontutan hartzen horretarako, baizik eta hor azpimarratzen dena da emakumearen kontrako delitua izan dela eta arma zuriaren erabilera apur bat bazterrean gelditzen da, baina arma zuria erabili izan da etxe barruan egindako delitua izan delako eta etxe barruan normalean etxe guztietan dago arma zuria eta hor erabilgarria da. Ez da beti arma zuriaren erabilera delituetan kalean, pandilla edo talde diferenten arteko burrukaren ondorioa ez bakarrik, horrelako kasua bakarrik ez dira ematen. Beste delitu asko eta asko ematen dira, beste titulu bat daramatena gero estadistiketan, baina arma zuriaren bitartez egin izan direnak, ez da? Zure ere hor badago eta hasieran horre tarteka aste santua aipatu dugula, ez? Nolako valorazioa egin duzue dagoeneko, joan etorriena, ez dakiz intzidentzia nabarmenik gertatuen hor itzuleare egonda tarteka agian, ez? Esfortzu gehigarri bat ere suposatu izan du. Bueno, horrelako ekitaldi batek beti eskatzen du esfortzu berezia, zan edo, itzuli batek ertzaintzarentzan behintzat suposatzen du esfortzu izugarria egin behar dela antolakuntzaren ikuspuntutik eta baliabideen antolakuntza puntutik, ezta? Bueno, bai, hori egin da, baina profesionaltasun handia dago, esperientzia eta eskarmentu handia dago ertzaintzaren baitan horrelako kirol topaketetan edo ariketetan parte hartzeko eta hori ondo izan da. Nik uste dut azkenean balorazioa positiboa izan dela ikuspuntu guztietatik, ez da. Eta entrenamentuzat balio izan du Frantziako turrera begira, zorrere bat hor erraldoia, ez da? Bai, urtean izaten dira hemen txirrindularien lasterketak urtean izaten hainbat, ez da? Eta, hor entrenamentua izaten dute, baina horrez gainera ere, ertzaintzak bere prestakuntza prozesuak dituela, etengabeko prestakuntza prozesuetan sartuta dago, eta trafiko komunidadeak ere bere ekimenak dauzka ikuspuntu horretatik, beti, punta-puntan egoteko eta forman egoteko horrelako erronkei behar bezala erantzuna izateko, eta turra benetan erronka garrantzitsua da ikuspuntu horretatik. Baina, jende pila bat etorriko da bai ala bai, ekitaldi oso handia izango da, beraz prest bazodetela esaten zabiltza, ez da? Gu prest gaude, eta ertzaintza prestatzen ari da, jaurlaritza osoa, baina hemen gizartea bera ere kontzientziatu egin behar da. Esan edot, turraren baldintzak ez dira edozein txirrindulari lasterketak jartzen dituen baldintzen parekoak. Askozaz exigenteagoak dira. Turrak eskatzen du, turra igaro aurretik, 4-5 ordu aurretik errepideak itxita egon behar direla.
lasterketa bera etorri aurretik etorten delako beste karabano bat publizitarioa, eta horrek igual ordu beteko iraupena izaten du, eta horrek publizitatea egiten du, eta ordurako ja itxita egon behar da. Eta hemen ez gaude horretarako ohituta, eta kontuan izanik turrak hemen uztailaren batan, bian eta hiruan izango duela bere presentzia, egun delikatuak dira, oporraldiak egun horietan hasten dira, asteburuko egunak dira, udako egunak dira, jenteak hondartzara nahi izango du, joan, eta ibilbidea neurri handi batean hondartza edo kostaldeko inguruetatik egiten da. Orduan mundu guztiak planifikatu beharko du egun horietako bere eginkizuna, jakinik turraren ibilbidea, turreko lasterketa heldu baino 4 ordu lehenago itxita egongo dela. Eta horren arabera planifikatu beharko du mundu guztiak bere egun horietako eginkizuna. Beraz, zertari eskatu behar diogu, lasai aritzeko eta ez daiten asarratu auto hartu behar badu eta... Tur zaleak badira asko, eta txirrindularitza zaleak, baina badira baita ere beste asko eta asko, txirrindularitzaz interese handirik ez daukatenak, baina horiek ere errespetatu behar izango dituzte, eta egun horietan izango dira beharrizanak, aireportuetara joan beharra izango dutelako, oporregunak dira, ospitaletara joan beharra izango dutelako, larrialdiak edozein momentuan gertatu daitezke, eta horiek guztiak kontutan izan behar dira. Planifikazioak aurreikusiko du, hainbat lekututara iristeko bide alternatiboak eta jartzearena. Baina, karo, aireportura bazoaz eta ordu zehatza badaukazu, eta ohiko bidea hartzeko asmoa badaukazu, eta ohiko bide horretatik igarotzerik ez badaukazu, eta justu bazoaz, bide alternatiboak igual atzeratu egingo zaitu, eta igual hegaldia galduko duzu oporrak ondorio moduan galtzea dakarren moduan. Beraz, hemen usten dugu mezua zalik jendea ibili dadin, eta egia da gero, alako ekitaldi handiek, erraldoiek, nolabait esatearren ez, beti dutela ez, aldeko partea, eta gero ere bada kontrako ahotsa altzatzen duenik. Alakoetan ere ez, aurrekusi izaten dituzue, ez dakit mobilizazioak egon daitezkela, eta horretarako prest ere egoten da beste dispositiborik? Dispositiboa izugarria da, kontutan hartzen duelako ez bakarrik errepidea berak sortzen duena, igarotzen den lekutatik eta herrialdeetatik, baizik eta, karo, irteera lekuan eta sarrera lekuan hainbat neurri hartu beharra dago, hainbaten neurri. Segurtasun neurriak, droiak, helikopteroak ere martxan daude, hor dispositiboa, esan bezala, oso handia da. Gero, horrelako errepide batek eskatzen du, bide gurutze guztiak egon behar direla babestuta, kontrolatuta, kontrolpean. Ezin daitekelago gertatu, errepide bat itxita egotea, eta gero, errepide horretan dagoen bide gurutze batetik beste kotxe bat kontrolpetik kanpo sartu, edo beste ibilgailu bat, edo beste motorra, edo dena delakoa, ezta? Orduan, horiek dena kontrolpean egon behar dira. Eta batzuk bolondrezen eskuetan egongo dira, ardura beraiena izango da, eta beste kasu batzuetan, udaltzainak, ertzainak, trafikoko urtzainak egon beharko dute, ezin bestean, bermatzeko turrak eskatzen dituen edo jartzen dituen baldintzak modu zorrotzean eta egokian beteko dituela, ezta? Eta gaiz aldatuta, ez, justu orain hauteskunde atari batean aurkitzen garela, ez, grebaldi pila bat ari da izaten azken aldian, eta hor bai ari dela, ez, edo salaketa asko jasotzen ari dela, azken urteetan berdin, ez, bai poliziaren edo ertzaintzaren jarreraren kontra, edo ertzaingoen kontra, eta abar, hor jaurlaritzatik nolako balorazioa egiten duzu, ez, azken aldietan, agian gero salaketa horiek ibilbide laburra izan dezakete, baina, ez, azkenan agian gizartean zelako ideiak zabaldu daitezkeen Euskal Poliziaren inguruan? Gizarte demokratiko guztietan egoten da eskrutinio bat edo kontrol zehatz bat poliziaren jardunaren inguruan. Argi dago, hori gizarte demokratikoak ez direnetan horrelakorik ez dago, debekatuta dagoelako, ezta? Demokratikoetan bai. Eta orduan salaketak hemen leku guztietan bezalaze, Frantzian dagoen moduan, Italian dagoen moduan, edo Alemanian dagoen moduan, ezta? Demokrazia aurreratuetan horrelakoak egon bat daude. Hemen estadistika bat emango dizut, eta horrek erakutsiko dizu, nolabait edo beste horren jarraipena nola egiten dugun, ezta? Salaketak egin daitezke ala administrazioaren aurrean ala auziperatuta, ezta? Eta auziperatutako kasuetan, azken 10 urteetako estadistika kontuan hartuta, aurrera egin dute, hau da, kondena batean amaitu dute,
aurkeztutako salaketa judizialen 1,4%. 1,4%. Gainontzeko guztiak, bertan bera gelditu dira, ala absoluzio batean amaitu dute. Zan nahi dut honekin, kesak badaudela, salaketak egon badaudela, gizarte mailako salaketak badaudela, baina auziperatutako kasuetan, bai epaile baten kontrolpean daude eta bermeak eta garantiak eskaintzen dituzte, horlako kasuetan aurrera egin dutenak eta benetan kondena batean amaitu direnak 1,4% dira. Horrek ez du esan nahi horrekin konformatzen garenik. Helburua izan behar da 0% izatea. Eta horretan lanean gabiltza, eta horretarako hainbat neurri hartzen ditugu baita ere horrelakorik errepekatu ez daitezen, baina portzentaia dena dela, oso motza dela, eta horretan konparatu gaitezke, panorama konparatuan edozein polizia demokratikoekin, inolako zalantzarik gabe. Ordea, azken egunotako polemika politikoak ez beste gai batzuekin lotuta iritsi dira, eta horre aipatzearren zuk eskumenez asko badakizula, bada etxebizitza legearen bueltakoa ez, Madrildik horre proposamen bat iritsi da, eta hor alderdi ezberdinek euren balorazioak egin dituzte, baita gero aparte Eusko Jaurlaritzak berak ere, uste ustu talka handirik sortu daitekela ez bertoko eskumenaren eta lege horren artean? Nik lege hori oraindik ez dute ezagutzen zehatz mehatz, eta oraindik ibilbide parlamentarioa dauka. Datua izan daiteke hainbat aldiz, esan nahi dut oraindik ere zirriborro bat, adostua neurri batean, baina ez da testu definitiboa, ez da. Nik ez dut ezagutzen, esan behar da, hemen badaukagula etxebizitzari buruzko lege bat 2005 urtean apuratutakoa, eta Jaurlaritzako etxebizitzako sailburua berak esan du, egun hauetan esan du, puntu batzuetan, Madrilen aprobatzekotan dauden testu hori aurreratuagoa dela, beste kasu batzuetan, beste puntu batzuetan, gure legea baino atzerago dagoela. Gure legea beraz aurreratuagoa dela Madriletik datorrena baino. Nola nahi ere, hori aztertuko da, ikusiko da zenolako bilakaera duen, arriskuak baditu, Konstituzio Auzitegiak berak hainbat aldiz esan da daukalako etxebizitzari buruzko eskumen autonomia erkidegoen eskumena dela, beraz ikusi beharko da zenolako bilakaera duen bere tramitazio parlamentarioan eta bere kasuan ikusiko balitz benetan gure eskumenak urratu egiten direla eta horlako urrapen argi bat dagoela, orduan, planteatuko genuke beti bezala horlakoetan ohikoa den moduan, gure errekursoak Konstituzio Auzitegiaren aurrean esan bezala, Konstituzio Auzitegiak doktrina nahiko luzea eta oinarritua sustraitua daukalako alde horretan esanez, etxebizitzari buruzko eskumena oroar, funtsean, autonomia erkidegoen eskumena dela, ezta. Eta bukatzeko bada azken egunotan rabotsa sortu den beste gai bat badela memoria historikoarekin lotuta, ez? Arantzai bultzatutako udalerrietan dauden webgune horien inguruan hor askok kutsu hauteskunde zalea egotzi diote afera honi, hor baduzu ez erraitzarik? Segurazki Arantzadirekin gogoeta partekatu bat planteatu beharko da, Jaurlaritzak berak dituen memoriaren ingurua dituen balore eta printzipioen arabera eta hortik abiatuta, ezta. Jaurlaritzak bere memoriari buruzko politikan argi dauka, hemen memoria biktimaren inguruan gauzatu eta egituratu behar dela, eta biktimak direla giza eskubideen titularrak izan direnak eta giza eskubide horietan urrapenak jasan behar izan dituztenak baldintza injustuetan. Horlako guztietan biktima baten aurrean egon gaitezke, ezta? Bai etaren terrorismoaren eraginez, bai beste terrorismo batzuen eraginez, baita ere bere kasuan jardun polizialen ondorioz jasandakoetan, ezta? Orduan, horren arabera, esan da baita ere, eta hori gure memoriari buruzko politikaren zutabeetako bat da, ezin daitezkela biktimak ez parekatu, ez euren artean konparatu. Ez ordainean bata bestearen ordainean justifikatu. Biktimak biktima dira eta bakoitzak bere sufrimendua izan du eta bere egoera injustua jasan behar izan du. Eta horren printzipio horien arabera jokatu behar da, eta jarri behar dira martxan bere kasuan aitorpen eta reparazio neurriak, ezta. Printzipio horien arabera aztertuko da eta ikusiko da nola jokatu behar den, eta gogoeta partekatu hori ere bultzatuko da bai Arantzadirekin eta bai gainontzeko eragileekin
Orain arte egin izan den moduen gogoraren partetik, ze gogorak horretan hainbat ekimen planteatzen ditu eta hainbat foro sortu izan du eztabaida hori eta gogoeta hori bultzatzeko euskal gizartean, ezta. Hala, bai, eta jarraituko ditugu aipatu ditugun gai guzti hauek aurreantzan, nolako jarraipena duten, mila esker Erkoreka jauna gaur gurekin tartetxo hau konpartitzearren. Eskerrik asko zuei. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara, laster arte. Haupa, gutatxas gara, Paperezko Tigrea abestia entzutera gonbidatzen zaituztegu 11 telebistan. Musikaz bizi saioan.
bata iritsi berri, heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta hortarako hemen ditut albo banatan Fermi Rubiralta eta Laitz Argandoña ondetorri bioi. Eta hasteko baietz legearen bueltan, iritsitako azken berriei erreparatuko diegu, badaukagu bideo bat eta alduko diogu gaiari. Bada azkenean, eta iragarria zen bezala PSOEk PP-rekin egingo du aurrera edo berarekin adostu du, reforma honen aldaketak eurak, kontra bada, legearen hasieran edo legearen bultzatzaile guztiak, zer nolako, zer sorrarazten dizue, iragarria zen hau kontu hau. Bai, azken finean hori niri gehien kaskatzen nauena da, hori onazpena ardatzkitza kentzea, zentralitate hori kentzea, eta gero, deigarria da hori PP-rekin adostutako lege bat izango dela, eta berdintasun ministerioaren babesarik gabe, horrek asko esan nahi du. Gainera, nik uste dut hemen askotan komentatu dugula, zen nolako presa zegoen egiteko, batez ere, presaka eta ez da egon adostasunik, partiduen guztiak ez dakit adostasun batera heltzeko. Eta gero beste gauza bat, esaten dute hori bortizkaren eta larderiaren ezberdintasunak jarri dutela lege honetan, baina egia esan den berrizpen gehienetan ez dala hau mai gainean ipini, ez dakit nola esan. Alarma soziala sortu dute esanez, hainbeste zigorrak txikitu egin direla edo hainbeste kasu berriro ikusi direla eta bertan bera gelditu direla, baina ez dira justo bortizkeria eta lardena egon diren kasuak. Orduan ez ditut ikusten abantairik lege berriarekin edo reformarekin. Baina hor bada sinadura bilketa bat, adierazpen baten baitan asaltzen duena, aldaketa hauek egin dituzte berez, zigor horiek handitu nahian, edo ez daitezen txikituelaren gutxieneko margen hori berdin izaten jarraitzen du, gero gehiago izan daiteke, baina epaiak eurak dira erabaki dutena, zegoen tarte horretan zigorrek eta txikiena jartza berriz ere gertatu daitekena. Nik uste dut prozesu honetan berri ere benetako estatuaren indarrak irabazi egin du diotela edo kendu diote lege honekin aldatu behar zen eta hori zen emakumei ez pasarazi berriro ere zelan demostratu violentziaren maila eta horren keinua. Eta hori estatuko barneko benetako botereek lortu dute atzera joatea legearekin, ezta? Oso urrun gaude esaten zutenean batzuk hori bipartidismoaren indarrak bertan bera geratuko zirela, nonabaiteko atzera bueltatu garela, nik uste dut PSOEko estrategi politikoki beraientzako bikaina izan dela, bere zentralitatea demostratu dute lege honekin, da, ezkerrekoak bai, baina zentralitatea eta aldutenean edo nahi dutenean eskuinarekin paktatu, eta horregaitik argi dago egon dira beren atzeko indar politikoak, alde batetik hemen EAJ eta PNV eta bestetik Juntseko sektore batzuk, ezta? Nik uste dut, hori da nolabaiteko tristena, ezta? Horren beste indarra, horren beste keinuak aldatzearen zera lege bat, eta azken finean zerbait lortu egin dela, azken finean aurrera pauso bat daia berez
honetaz hitz egitea publikoki eta eztabaidatzea, baina praktikan ez dakit zenolako eragina izan dezaken hemendik aurrera, ezta. Hauteskundeak ordekogu eta nik uste dut presa horrezegatik izan dela, ez? Aterako da legea segurazki bihar, ez? Suposatzen da bihar aurrera eramango duela, ez bihar hogeian, eta nik uste dut presa ibili direla, batez ere hori hauteskundak direla eta ikusteko zenolako mugimenduak egongo direla, hemendik aurrera, ez? Hemen dena den autokritika egitea zentzu guztietan eta beti komenigarria, eta nik autokritika bat esango nioke Podemoseko indarrei zelan idatzi zutenean jatorrizko legea ez zuten aurre ikusi gerta zitekena. Hau da, zelan zulo bat ematen zioten nolabait epaile batzuei, eta badakigu zemontatako epaileak ditugun oroar gaur egun Espainiar estatuan, nolabait beraiek baldintzatzeko legearen aplikazioa. Eta nik uste dut hori autokritika egin behar dela, baina egia da ere, estatuko indar guztiak zure kontra daudenean, oso indar gitxi dauka Podemosek edo eskerreko indarrek horren aurrean, gaur egun. Baina den legeari ez diet eman rekorrido bat, ez? Jakitekoan nora joan alezan, ez da? Eta nik uste dut hori, zuk esaten duzuna, ez? Interpretazioa edo gelditzen baldin da betikoen eskuetan, azkenean... Zuk ezin diozu gutxi atea zabalik hori gertatzeari, edo aldez aurretik jakin behar duzu hori gerta daitekela. Ez da kontuan hartu gero berez ez horren aplikazioa, hori nun emango den eta zer nolakoa izan daiteken. Uste dute egongo direla konzentrazioak, ez? Gaur 8etan epaitegien aurrean. Bai. Hori, ez da, lehentxago ere, juntze aipatu duzu, ez? Eta zuke hauteskundez aritu zara hor Euskal Alderdiei begira, ez? Edo Madrin egoitza ez duten alderdi hauei begira, justu, ez? Ez berna azaldu dira, bai, EAJ eta Euskal Herria Bildu, ez? Hor, hauteskundekin lotuta kalterik eragin dezakela uste duzu, ez? EAJ baiezko bozkarekin Euskal Herria Bilduk ezezkoa bozkatuko du? Azken bola honetan konturatzen nahi naiz, batzutan berdin dela zer egiten duten, gero boskak ez direla norabidea aldatzen, ez? Eta orduan, ez nuke esango baietz ondorio politiko bat egongo dela. Gai honen inguruan galdetzen duzu. Bai, eraginik izan dezaken, nik gai honen inguruan ez dut uste. Ze oso gauza nolabait argiak direla eta batzuen eta beste nortasun eta identitate politikoa ikusita gai honen inguruan ez dut uste. Agian beste gai batzuk, adibidez osasunarena pentsa daiteke zerbait aldatu daitekela, baina momentuz gauzak mantentzen direla. Egunen baten espero baino lehenago, nik uste dut krak egingo duela, ze nolabait welfare state gure naiz eta Euskal Oasia izan krak egingo duela eta jendearen kalterako izango da eta gerean gertatuko da. Espero baino lehenago eta horrek bai izango duela trascendentzia politikoa zein elektorala, baina momentuz hori ez dugu atzematenan zuzenean noiz gerta daiteken, ez da. Bai, hauteskundeak hor ditugu eta nik uste dut, zuk aipatu duzunez osasungintza, arloa, nik uste dut, horien dela ez dakit izan diren 6 hilabete dolan, Sagarduik egindako adierazpenak, kriston eragina eduki zuen eta jende atera zen kalera, astelehen honetan berriro agertu da esanez dana hobera doazela eta apostua egingo dutela berriro hori digitalizazioaren aldekoa, bai aipatu ditu gauza batzuk igual niri susmotzarrak ekartzen dizkidanak eta batez ere izan da privatizazioaren atea zabaldu duela, ze dago esaldi bat, hori prozeso gaixotasun bakoitzeko kostuak ebaluatzeko sistema edatu behar da eta balioan oinarritutako finantzak eta sartzeko proposamenak aztertu. Oraindik ez dut oso ondo ulertu zer esan nahi duen, baina beldur naiz. Honetaz hitz egiten dugunean eta askotan osasungintzan ematen du negozio bat bihurtu dutela edo behintzat horrela jokatzen ari direla eta nik uste dut hori beldurtu behar gaituela
Eta horregatik nik uste dut dela momentua ateratzeko kalera, oraindik jarraitzen dugu Auzo Elkarteen Federazioak deitzen hilabetean behi ostegunean, bihar ostegunean, arratsaldeko 7etan Osasun zentroen aurrean, hau salatzeko eta ea mugak ipintzen ditugu eta zapatuan ere dauz hainbat mobilizazioak Bilbon, Gasteizen eta Donostian, eta nik uste dut jendea atera behar dela hau salatzera eta aldarrikatzera osasun gintza publikoa izan marko dela eta presentziala baita eta hurbila, azken finean inbertsioa joaten ari da ospitaletara, nik uste dut osikarri utzi ziguten bilera batean, non Bilbon basurto daukagunez inbertsio guztia joango dela ospitalea indartzeko eta nola gelditzen ari diren pausoko osasun zentroak. Baina datozen hauteskundetan, hau da, maiatzaren 28an gertatuko zirenak, azken finean garrantzia handia duena da udal hauteskundeak. Eta hor, botoa askotan polarizatzen da herriz herri edo hiriz hiri. Segia da baita ere beste botazioak ditugu elkarrekin eta horiek dira juntetarako, baina horiek ere nik uste dut bereziki kafeko 3 probintzietan baldintzatuta daude udal hauteskundeen botoarekin. Ez da gauza bera Nafarroan, baina Nafarroan nolabaiteko beste sistema edo beste joku politikoa dagoenez eta hor jokoan dagoena ez da mai gainean jarriko osasuna publikoa edo pribatuaren aldeko puntua, baizik eta nabarrismoa gehiago, nabarrismo gutxiago edo eskuinari estopa egitearena, ez da. Eta gero, seguru aski, neguan izango ditugun hauteskunde legislatibo Madrilerako, hori izango da edo saiatuko dira gutxienez ezkerreko indarrak edo eta lehenengo eta lehendabiziko PSOEk nolabait hilalabiziko hauteskundeak bezala planteatu naiz eta batzutan nahiko iruzurra izan horrelako planteamendua, baina horrelako gai mamitsuagoak osasunaren nik uste dut gehiago planteatuko daitezke urrengo hori EAEko hauteskundei begira eta horretarako ondino falta zaizkigu bi urte. Dena den, dinote, guztiz ados esan duzunarekin, baina guk uste dugu dala da gure instituzio hurbilena, orduan, bera izan beharko dala presionatu beharko duena, azken finean, oso zaila da gizarte moduan Eusko Jaurlaritzara jutea edo presionatzea, baina gu dala, suposatzen da, izan beharko dala katea edo lotura daukaguna, eta bai, askotan eskatzen diegu gauza asko, eta haiek esaten dute, ez dala bereien kompetentzia, baina adibidez aurrekontuetan osasun komunitarioari zegoen partida bertan bera gelditu da, eta hori bai da udalen kompetentzia bat edo badago berai ardurapean, bai egon ginen plenoan salatzen hori gaueko zerbitzu arreta presentziala deustun amaitu zenean, pakekoa, hemen deustun zegoena eta zen Bilboko bakarra gelditzen zana, eta esan zuten ezen beraien kompetentzia, baina gero Samurre udal ambulantziak kentzerakoan zen beraien kompetentzia, eta bertan bera gelditu zen. Nik uste dut, haiek bebai ardurak dituztela, eta guk aldarrikatu behar ditugu, eta esan beharko geni. Zalantzare baina zen nahi dudana horrelako gaiak, horrelako mota honetako hauteskundetat nolabait estalita geratzen direla beste gai potoloagoen barruan edo ezberdinen barruan. Justu osasunarena ez bada pototxo oso handia eta ikusten gabiltza egunotan albiste ezberdinekin izan memoria historikoarekin arantzai dela, ez nolari diren desbideratzen arreta guztia agian, benetan jendarteari eragiten dion arazoetatik. Edo adibidez Baturraren inguruan sortu den propaganda hauteskundeen aurrean. Hori ikusteko baino ez da egin, Bilboti paseatzen bazara. Eta metroko hor publizitatea dagoena, egin laguntzaile edo izan alda, petuak ikusi ditut, korrika izango balitz bezala. Azken finean Turreko enpresa pribatu bat da. Ni horren enpresa pribatuaren voluntarioz eta benetan inoiz ez dut ulertu. Azken finean, izkutatu izan arren,
egiten diosuna da, zera etekinak handitzea enpresa pribatu bati, egon daiteke oso ondo, zuk bat egiten baduzu, baina horretarako biderik zuzenena da, zera akzioen bidez, egin, ez da? Baina, bueno. Bai, nik uste dute zalantzetan jarri behar dena da, zenolako hiri eredua daukagun, ez? Eta hor bai sartzen da zuk aipatutakoa, ez? Osea, dinot, olako makro eventuak edo zenolako etekinak ateratzen diren eta nora joaten diren. Makro eventuak edo adibidez, aste santuan, egon den programazio osoa, zabaldu egin da ostegin santutik igandera arte. Eta galdetuta zergatik esen luzatzen, astelenean behin jakinda guk genuen jaia, turistei zera zuzenduta baino ez dago, eta orduan esaten duzu baina orduan, gure dirua zuzentzen diegu soilik hoiei zerat, azken finean, egin behar du horren kanpainaren etekinak norentzat izango diren, ezta? Ematen du bilbotarrok ez dugu zera ez gara gai disfrutatzeko astelen jai baten Bilbon bertan, ja prozesioak aparte jakina. Bilbotarrak ere kanpora joatera behartuta besteak etorri daitezen. Bai, nik uste dut azken finean ez da bakarrik dirua, baizik, eta espazio publikoa, haien menpe gelditzen da, eta azkenean hiritarrok ondorioak besterik ez ditugu pairatzen, eta gero etekinak inoiz ez ditugu ikusten. Hauteskundez aritu garela ez, David Legaren kontu horri helduta berriz ere, azkenean ez, ikusi dugu hor nola egon den txapa bat ez, alderditik alderdira badirudiena ez, mugitzen ari direla, aipatzen da asko ez, nola Madril inguruan PP hasten ari denez, berriz ere nolabait labur esatearren ez, azkenean agertuko zaigu PP bera ez, pin horrekin agian hasta soerik enduta. Ikusiko dugu hori zelan garatzen den asuntua, baina, oso nahiko kezkatzekoa da, dudarik gabe. Guztiz ados. Ez da, gainera, justo Inez Madrien bueltan ari garela hitz egiten, eta baita kutsu hauteskunde zalez, bada hor ere etxe bizitza legea bera ez, proposamena iritsi da RC eta Euskal Herria Bilduk ez, gobernuko alderdiekin egindako proposamen horretatik, baina eztabaidarako asko eta asko ematen ari da. Gainera, kezkagarriena egian da, ez dela legeari buruz hitz egiten, baizik eta kompetentziari buruz, sartzen baldin bazara berrietan, gehienak aipatzen dutena da, ea kompetentzia norena den, eta ez legea berez zer esaten duen, eta nik uste dut hori zehaztasuna jakin beharko genituzke zeintzuk diren, zenolako ondorioak ekarriko duen, baina ez, jendea dago hori fokoa kompetentzietan, berriro ere. Eta alderdien arteko leian edo adierazpenak izan dira nahiko gogorrak edo haien artekoak, nik entzundakoak batez ere. Baditugu izan ere ez, beraz, erosiko ditugu talduko diogu berriz. Euskadiko etxebizitza legea, estatu mailako baino aurreratuagoa da hainbat arlotan. Inseguritate juridikoa bukatu da. Orain aukera daukagu, tresna bat daukagu, beste motatako politikak egiteko. Itxaron dezagun, Espainiako gobernuak behin betiko testu onartu arte, eta horren ondoren egingo dugu egin behar den azterketa. Creo que habría que respetar lo que es el ámbito competencial de la Comunidad Autónoma Vasca. Defendatuko dugu beti gure autogobernua. En ningún caso hay una invasión competencial, todo lo contrario, yo creo que viene a complementar.
ez agian hasteko badirudi EAJ eta Euskal Herria Bilduren arteko gatazka bera, ez? Madrilera begira ikusi behar dugula. Niri horrelako gaia horrela planteatuta gogorak hartzen didan museko partida bat. Batzuek jolasten dute aparez, beste batzuk ala mayor eta beste batzuk ala 31. Eta azken finean, edozein museko, edozein partidatan bezala, guztiek irabazi nahi dute, ezta? Baina uste dut, hasteko argi izan behar dugu etxe bizitzaren arazoa oso larria da. Esan nahi dut, alde batetik, ezinbesteko kontua dela, uste dut gero komentatu dugula zeran etxerik gabeko pertsonak hiltzen direla etxean, parkatu kalean, kale gorrian bizi direla gure munduko pertsona asko, eta hori ez da soilik horren arrazoia, baina etxe bizitza faltaren arrazoietako bat argia dela, edo zenbat kostatzen duen etxe bizitza bat dela. Badirudi, deno bat egiten dugula, etxe bizitza duin bat izatea, eskubide bat dela. Gutxienez, sakrosanta konstituzioak horrela argi eta garbi jasotzen duela. Baina badakigu, sakrosanta konstituzio horren barruan badaude artikulu batzuk, bai, nahita nahiez aurrera eraman behar direla, baina aldiz beste artikulu batzuk bardin da benetan aurrera eramaten diren ala ez. Hori esan da, benetan etxe bizitzaren arazoa konpontzeko beharko genuen sistema osoaren aldaketa oso sakona. Eta azken finean, naiz eta oso voluntarismo handiarekin eta bihotzoneko jarrerekin jarrita, jarri diren, aurrera ematen diren horrelako kontu progresistak legorrekin izango dira partxeak. Segero, zirrikitu guztiak erabiltzen ditu kapitalismoak bere filosofia aurrera eramateko. Eta hori egia da. Horiek dira albo batzuk. Eta gero badaude beste batzuk, nahi dutena da, joku inolako oztoporik gabe negozio egiteko etxe bizitzaren kontuan. Hori da, benetan, atzean dagoena. Oso negozio handia da, funtseskoa kapitalismoaren garapenean, gaur egun edozein pertsonentzako mendebaldean bizitza suposatzen du bere diru sarreren eta diru gastuen ehunekorik importanteena, elikagaien gainetik gaur egun ez pasatzen zen bezala orain dela 80 urte, hori da gasturik handiena edozein pertsonentzako mendebaldekoan, eta beraz funtsesko gaia da. Eta honi eman behar zaio irteerak eta gure azkenengo esperantza esango litzateke, lehen esan dudan bezala, ematea aldaketa sakona, eta ez horrelako partxeak. Baina bitartean, hobe horrelako partxeak, naiz eta denok dakigu kapitalismoak bere zirrikituak horren aurrean eskapatzeko edo horren aurretik eskapatzeko erabiliko duen ez ere egin baino ez, ezta? Bai, azkenean da zuk esan duzuna, ez? Eta eskubide bat bermatzen ez dena, eta gainera hitz egin dugu turrari buruz, hitz egin dugu Aste Santuari buruz, zenolako espekulazioa dagoen etxe bizitzarekin. Jokoan dago jabetza pribatua. Hori da funtsesko puntua. Eta horregaitik esaten dudan gauza bat edo bestea. Jotzen ez badugu jabetza pribatuaren kontua, eta hori da toten bat gure sistema kapitalista honetan. Bai, gainera hori partxeak bai ipintzen dira, nik uste dut lege hau aurrera pausoa izan daiteke, baina karo kontratua baldin badaukazu, zenba jende esteko kontraturik eta dago alokairuan, ez? Eta horre egiten duten nahi dutena. Eta gero partxeak jartzen direnean adiez diru laguntzekin edo gauza bera, diru hori joaten da etxeko jabentzat, eta orduan ez du suposatzen aldaketa sakon bat. Nik uste dut alokairu enpresuen muga jarri beharko dira, eta ez badira jartzen izango da bereien jolasetan jolasea. Zorri ere bada kritika alokairuen ez, asunto horrekin izanen, nola jartzen zaion muga prezio hori igotzeari eta ez alkilerra beraren diru kopurari. Bai, eta beste gauza asko, zelan zegotatako eragina duen turismoak zentsu horretan oso importantea da, agertu da irudietan Donostiko alkatea, eta ez bakarrik propaganda egiteko, zeberak bai
berraukesten du bere burua hurrengo hauteskundetan, ez Markel Olano bezala, eta orduan behin eta berriro daukagu telebista publikoetan, eta horrelako tokietan are gehiago dala arazoa. Baina, bueno, eske funtsezkoa da zera mugatzea horrelako askundea. Gainera, sortzen ari dira piso turistiko gehiago, soramena Bilbo batean, eta batzutan pentsatzen dugu dara Bilbo zentroan, dinot gu Auzo Elkarteen Federazioan batzuk plaga bat, Bilbo zoan. Negozioa gero eta gutxiago esku gutxiren eskuetan dagoela. Hori, fondo erraldoiak sortzen direla ez dakigu non, baina hemetik kanpo, hori seguru, edo gutxienez hori nube horretan, ez dakigu non dagoen, eta baina mugatzen ez bada horren gaineko jabetzaren zera, gauza gutxi egin daiteke. Edo murrizten ez bada pertsona bat edo fondo batek zenbat pisu zenbat etxe bizitza kontrolatu ditzaken hiri baten, kontrolatuko du merkatu osoa. Baina hor, adibidetzat ez Donostia jarri zueneko goiaren adirazpenei tiraka, aipatzen du leak ere nola tentsio gune batzuk ezarrialko dituzten udalek, eurak ala hori ere ikusteko dago nola egingo denezan ere, ez daite Unidas Podemos zara esaten zuena, esaterako ez Donostia osoa izan beharko litzatekela turismo gune eta batorzuk esaten duzun horrekin lotuta, azkenean lehen nigagian zentroak ziren, hau pairatzen zutenak gehien bat, baina inguruko udalerriak ere badabiltza alakoak. Gainera, sortzen dira oligopolio batzuk zuk aipatutakoa, azkenean gertatuko dana izango da energiarekin gertatzen ari dena edo hainbat produktuekin gertatzen ari dena. Haien artean, adosten baldin badute prezioen igoera, gero bai, egon aldira diru laguntzak, egon aldira nahi dutena, baina ez badute hori mugatzen, bihurtuko da, ezinezkoa, etxe bat duina aukitzea. Eta, horrek ekartzen duena, jendeak kalean, kalera botatzea, azken finean lehen komentatzen duguna, igual hipoteka ordaintzagatik zeudela kaleratzeak, bizke gaur egun da alokairoa ez ordaintzagatik, eta hor salto kualitatibo bat da. Legeak berak badu oraindik egiteko ibilbidea hala ere Euskal Autonomia Erkidegoan, mandu gatazkarako ikusi ditugu lehentxeago ere, nola Eusko Jaurlaritzaren barruan ere, posizio ezberdinak agertu diren PSE eta EAJaren artean, horre, EH Bildu EAJaren ingurukoa ere, hor asko esan zaio EH Bilduri alakoak agian berton negoziatu behar zatea, ez dakit EAeko egoera bera lehen biziko blindatzeko etxe bizitzari dagokionez. Baina, gogoratu behar da, etxe bizitzaren legea izan da nolabait salbuespena aspaldiko EAeko parlamentuaren garapenean. Aprobatu egin zen, gauza harrigarria azkenengo urtetan, PNV-ren kontrako botorekin, eta hori nola izan zen posiblea ikusita zemotatako presentzia duen PNV-ek, PSOek edo PSEek eta Euskal Herria Bilduk bat egin zutelako zentzu horretan, eta batez egiteko PNV-ren aitzaki izan zen Madrilgo intziurtasun juridikoa. Horregaitik, orain Otegik esaten dio PNV-ri zelan intziurtasun juridikoa gauza guztiak kenduta, zelan kenduko litzateke Madrilgo lege horrekin aprobatuta, nolabait larru gorritan geratzen dela PNV-ren argudioa. Benetako argudioa azken finean, pelotazen mobilistikoaren aldeko jarrera izaten dute. Besteek agian ez diote zera kontrako jarrera jarriko, baina gutxienez ez dute bultzatuko beraiek bultzatu nahi duten bezala. Horren aurrean planteatzen duten gauza bakarra da gero eta etxe bizitza gehiago izatea, baina horrela ez da bukatzen gaia. Espekulazio gero eta handiago izango litzateke. Eta behin bukatuta edo behin nolabait itxita erosketaren merkatua pasatu da arazoa alokairuarena, horregaitik lege honen beharra. Eta gero ez dezagun esan beste arazo batzuk hor atzean dauden arrasakeria. Joan, beltza baldin bazara edo beraiek esetan duten bezala moro itxura baldin baduzu eskatzera alokairu duin bat. Eta hor sartzen dira, hor garatzen direla mafiak horren inguruan.
Gainera horrekin lotuta ere badagoen handi batean, ez, etxegabetzen auzia bera, ez, horre aldaketaren bat badator, hasieratik esan bezala, ez, soluziorik ez, baina, bueno, ez, partxe horietatik ez, hor bai, bueno, barne biltzen du, bueno, ez, abisurik gabeko etxegabetzerik, bueno, ez dela bermatua, osea, zingo dela gertatu, baita ere ez, administraziotik pasa beharra bai ala bai, ez da hori ikusteko kererik izan duzuen. Bai, ez momentu honetan, baina nik uste dut hau aldez aurretik egon zen, aurkeztu zen zeo zer, ze hori asistentzia sozial bat egon barko dala horratzean, ez, aztertzeko zenolako egoera dagoen, hori kaleratze zuzenak ez egoteko, baina, karo, gertatzen dena da, beti dagoela beste esparru bat beltzean dagoena, eta hor jendea ez dela sartuko. Ziolako legeak ondo datorkigu, igual, kontratu bat daukagun noi, baina, karo, berdin mazauz, zuk aipatutakoa, kanpotarrentzako jendea ez daukate kontraturik, nik uste dut hori pandemia garaian gertatu zen antzekoa, zeuden arau batzuk, baina, karo, arau batzuk lan kontratua daukatenentzat, etxe bizitza kontratua daukatenentzat, ez? Eta azkenean da, betiko gauza, laguntzak badauz, baina dauz oso bideratuta, jende batentzat, eta ez guztiontzat, irizpideak ez dira bateren malguak. Eta kasu honetan nik uste dut gauza bera gertatuko dela. Hanbat jende geldituko dela kanpoan, eta normalean da jende ahulena. Gai honetan, barregarria, negargarria esatearren iruditu zait, balantza berean jarrita, zelan bankuek duten zorrarekin, aurreko krisiaren garaian, 60.000 milioi ondoren, badirudi bueltatu dutela 1.000 milioi eskaz, eta horiek horren kontrako neurriak, ez dakigu zentzuk diren, kalera, edo exigitu orain aurkezten dituztenean etekinak, nik ez ditut ikusi. Aldiz, zuk horrelako zorra bat, askoz txikiagoa, zalantzarik gabe, negargarria edo aldiz, horrelako zorra daukasunean, zuzenean, enbargatzen zaituzte eta kalera botatzen zaituzte. Esan nahi dut, zergatik mota honetako legea ez dela beste gai honetan aplikatzen, edo alderantziz, edo guztietan berdin. Eta, bueno, badakigu tratamendua nondik datorren benetan jatorrian hor negoziatzen duen eta zemotatok indarra duten etxe gabetzen direnak, eta besteak, jakina, memeloak ez gara jakiteko nondik datorren arazoa, baina oso grazioso ez da hitza, baina oso negar egiteko, ez da, adierazgarria oso. Gauza bera gertatzen da, orain hasiko gara errenta garaian, eta guztio gauz kontuak egiten, ez dakizer, eta gero dauz enpresa superhandiak egiten dutena nahi dutena, eta ordaintzen dutegu baino gutxiago, eta kontxo. Zer txarto egiten ari gara, eta gainera legalki, hori da nirik eskatzen nahuena, zuk aipatutako zirriketuak dira legalak, ez dira etikoak, inondik inora, baina legalak badira. Nik uste dut ezin genituela onartu, baina legalak badira. Ez da, sartu dute ere jabe handien definizio berri hori, ez? 10-tik 5 pasatzearena. Azken finean, legalitatea badakigu zemotatako baliabideak diren zure alde jartzeko, ez da? Gaina hor gero, etxebizitza parke publikoa berraikitzeko, ez, behin Euskal Herria Bilduk eta Erreztek Prentxorrekoa egin, eta gero ez, hor, pinak lehen pinez aritu garela, ez, bere egin nahian, ez, Pedro Sánchezek berak eman zuen beste prentxaurreko bat, hor, sare ben etxebizitzak, ez, parke publikora bideratzeko, ez dakite hor ikusi duzuen. Ez, nik ez dut ikusi, baina ni askotan aipatzen dut, etxebizitzari buruz hitz egiten dugunean zenbat etxe utzik dauden Bilbo batean, eta nik uste dut leku guztietan badaudela, eta nola dauz prez berriro eraikitzeko, berriro sortzeko, berriro espazio publikoa honetaz inbertitzeko, eta badauz hainbat eta hainbat gauza garrantzitsuagoak hau baino, dinot, guazen berrerabiltzera eta ez sortzera suposatzen duenarekin, ez? Eta gainera batzutan sortzen dute etxe bizitza leku batzuetan non zerbitzuak ez dauden, orduan, ez, dinot, goaz zentzudun jokatzera. Neurri hori guztiz demagogikoa da. Ze, ez badaude okupatuta, edo ez badaude merkatuan,
estatuak erosi behar izan zituen saltzen ez ziren etxe horiek ziren errentagarriak ez zirelako. Beraz, errentagarriak diren edo ondo dauden edo hiri handienetan dauden etxe bizitza horiek ja ez dago ia boltza horretan. Beraz, zer egingo dute? Eta ondo dago. Ez dago ondo, askoz lehenago egin beharko zen, zuk esaten duzun bezala, utzik dauden etxe bizitza horiek erabiltzeko, merkatura edo erabili alizateko etxe bizitza horiek. Arraroa da, orain arte ez egitea. Baina eta guztiz, hori da demagogia, ez du estaliko arazoa, ez da uneko 0, ez da gizet, kasuetan, ez da. Bai ez, eta aipatu dugun guzti honek, lehen ere esan dugu ez nola baduen alderik eta txarrena ez, edo gogorrena badela, kalean bizien jendarena, eta ez, aste honetan berriz ere beste albiste bat iritsi zaigu, kasu honetan Iruñatik ez, kalean zenduen beste pertsona batena ez, eta normalean esaten den bezala modu naturalean hildena. Bai, nik uste dute horiek hilketak direla, azken finean sistemak hiltzen ditu pertsona horiek, ez? Eta ez da berri solte bat, ez? Azken finean astero hitz egiten dugu honetaz, astero hiltzen da jendea kalean, eta hori onartezina da, eta onartezina da batez ere instituzioek suposatzen babestu behar gaituztela eta nola jendea kale gorrian bizi den, eta nola batzuetan batez ere hiriburuetan nola jende hori izkutatzen dela, ez? Jendea ez ikusteko edo periferiara botatzen dituzte edo hori suerte daukatenak kakotzen artean, jende batzuk bidaltzen dute kanpora eta kanporatuak izan dira, ez? Nik gogoratzen dut hori atzuri arreziaren kontua dela eta nola salatzen zuten, igual joan hartzandara. Ez, botatzen nauzu eta izkutatzen nauzu eta ez diazu alternatiba duin bate emoten eta gero hiltzen baldin banaiz, ze pena. Horrekin ez duzu zer konpontzen, baina azkenean bilatzen ari ganena da ondorioak konpontzeak eta ez gara joaten edukinari. Azkenean sistema aldaketa bat nik uste dut beharrezkoa dela, baina goitik bera eta etxe bizitza da puntu bat. Zainera horre, justo Iruñako kasu honekin ez, eragile sozialek salatzen zuten nola martxo bukaera arte ez, ohotzaren mueltako protokolo bat bazutela martxan, behintzat gaua ez, toki estali batean pasatzeko, baina justu ez, iritsi da heriotza, horixe bukatutzat eman dutela erakundeek, beraz, orain ja, eguraldi hona egiten badu ez, kalean lo egin daiteke. Bueno, nik uste dut hori da oso seinale argia zemotatako gizartea dugun gure aurrean, ez da? Azken finean, zelan nahi ez dugunean beste aldera begiratzen dugu argi eta garbi, eta onartzen dugu hala edo nola hori gertatzea. Gero, beste berriei badibidez ematen diogu bueltaka eta aldiz horrelako kontu benetan egunerokotasunaren kontuak dira zelan utzi dugun pertsona bat hiltzea kale gorrian, hori oso larria da. Ze hori zen gertatu behar zera gizaki honetan ez da, eta pertsonen gizakiaren barnean eta etikoki benetan lotza sentitu beharko genuen horren aurrean. Eta jaz dezaguna aipatu, gainera zerura joaten diren hainbat zera instituzioak eta horren aurrean edo gutxi edo eserez egiten ez dutenak. Eta ez nago aipatzen badibidez gobernua eta gobernua ere dauka bere erantzunkizuna, baina azken finean denok daukagu erantzunkizuna gai honetan, ez da? Eta esaten dugunan zen motatako gizarte perfektoa dugun hori ikusi baino ez dugu egin behar zoritxarrez, ez da? Eta salaketa honetan ez bai aipatzen zuten eragile sozialek nola jendeari ez zaion axola orokorrean, kalean bizien pertsona hiltzen bada, begira. Ez da lehentasun bat, nire ustez, ez? Batzutan, garrantzia ematen diegu gure egunerokotasunean dauden gauzei, ez? Niko garatzen du pandemia garaian, non
ikusi izan zenbat jende kale gorrian bizi zen edo ziren edo orain zenbat jende kalean dagoela bizitzen edo lo egiten, eta jendea bere fokoa ipintzen zuen beste leku batean, ez? Hori, ezin naz joan zurito bat hartzera, edo ezin naz ez dakiz zer, eta zeuden gauza batzuk mahai gainean ipini zirenak, igual, jende batzuk segurazki bazekiten, zenbat jende bizi zen kalean, baina beste batzuentzat, nik ustea polikiroldegiak bete eta holan, harritzekoa zen, zen como oso deigarria, ez, ikustea holan. Eta jendea zegoen horretaz pentsatzen, baizik eta, nire edo nire bizi modua aldatuko da, eta ez dakit, ez da jendearen lehentasuna, ze batzutan esaten dugu kalean jende hiltzen alia da, baina itxasuan zenbat jende hiltzen da, bai, edo beraien herrietan zenbat jende hiltzen da, eta da gure erruagatik, gainera ez dugu zarantzetan jartzen hori, azken finean gertatzen ari dana da, gure bizimodua mantentzeagatik. Nik horregatik pentsatzen dut ez dugula ikusi nahi, ze horrek suposatuko luke zarantzetan jartzea gure bizimodua eta igual aldaketa baten bila, edo baintzat aldaketa bati buruz pentsatzea. Eta hori, ez dakit, beldurtzen gaitu edo zuzenen ez dugu nahi. Etxebizitzaren eskubidea aipatzen dugunean, hori nola baiteko, demonstrazio zuzena eta argiena, gorriena, zelan ez dugula betetzen. Hori ez dela aurrera eramaten, ze pertsona bat hilda, segurazki, etxe bat izan ez duelako. Eta aldiz, zenbat pertsona, zenbat instituzioak ez dute soberan hainbat eta hainbat etxe bizitza. Eta nahi izango dute, kasu askotan itxita izan. Ze hori espekulazioaren bitartez egiten da, azken finean, dirua lortzeko. Hori da gure gizartearen etika. Eta gizartearen etikaz eta eskubide ez hitz egiten gabiltzala gaitzaldatuko dugu, izan ere baukagu kameraren beste aldean Uma Ulazia, Euskal Herriko Neska Gazteakeko kidea, eta, atzo bertan aurtengo batera jotzea aurkeztu zenuten. Kaixo, Uma? Kaixo, eguerdion, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Horri gurera, eta tira ez, esan bezala atzo Uzurbilen izan zineten, aurtengo batera jotzea aurkezten, baina hor besteak beste ez, etorriko den greba orokor feminista izan zenuten izpide, justu ez, hilabete pasatxo da martxoaren 8 iragan zela, igualagian hasteko ez, neska gazten taldetik nolako balorazioa egiten duzu, aurtengo martxoaren 8 ez, agian aldarrikapenei begira, eta baita ere ez, zuen helburuei tiraka. Bai, alde batetikan eta igual helburu kuantitatiboei dagokionean ikusi ginen martxoak 8 ere. Jarraituko dugu berriz ere konexioa lortu genezaken Umarekin batera, saiatuko gara orain? Ados bada jarraituko dugu guke platoan gainontaz zuten, besteak beste ez batera jotze feminista bera iragarri dutez neska gazteek eta aintzat hartuta martxoaren 8 iragarritako greba feminista bera ez, egia da mugimendu feminista badela ez, jendea une honetan akaparatzeko almen handienetarikoa duen mugimendua ez, ez dakit orain artean hainbat sindikatu babestu egin dute greba bera, eta hor badira ez da neska gazteak ere, zagian belaunaldi berrietan feminismoa bera ere badagoelako asko sustraitzen. Azkenean nik uste dute hori, mugimendu feminista bere muskula erakusten du urtean behintzat bitan, eta nabaritzen da hor jarraitzen duela,
nik uste dut oso anitza dela, adinot manifetara joten baldin mazara dago adinun guztietako, perfil guztietako emakumeak eta neskak nik uste dut hori garrantzitsua dela, eta nik bakarrik mahai gainean ipintzeko nola gaudela hitz egiten greba feministari buruz eta ez jai egunari buruz, ez? Eta nola instituzioak beti gelditzen direla atzeko partean eta ez dira zertaz enteratzen, eta batzutan da orokorrean gizarteok ez garelako entzundak, ez? Orduan ez dakite nondik jotzen duen haizea, ez? Nik uste dut olako batera jotzeak eta hortik aterako diren ondorioak, ez? Hori, irakurrita egon beharko lirateke, batez ere instituzioek jakiteko non gauden eta non dagoen mugimendu feminista momentu honetan. Esatu diate justu badela hueltanea oraingoan, ez? Konexio hobea badaukagun, entzuten diguzu ondo? Bai, berri, azurik ez da berriz. Bai, ez, horixe ez, ari ginen justo lehentxeago uma egiten, martxoaren 8-ra begira, ez, zuek egindako balorazioa? Bai, horixe, alde batetik kuantitatiboki positiboki baloratzen dugu mugimendu feministak azkeneko urtetan ikusi da bezala adierazi doalako berriz ere mobilizazio gaitasun handia, zentzu hortan gero eta herrita auzo goixotan ikusten dugu antolatzen feministak, eta askotan ere mugimendu feministan auzo eta herrixetan neska gazteo gea auspotzen deunak mugimendua, eta bestetik ere pandemia ondoren ere iruditzezaku lortu deula berriz ere indar berritze bat, hasi que zentzu hortan positiboki baloratzen dugu. Beste alde batetik eta igual ez kuantitatiboki edo, iruditzezaku ere balixo izan doala martxoak 8 datorren enean zaintza, greba orokor feminista, zeina zaintza dakan ardatz, iruditzezaku ere, honen gainean mugimendu feministatik identifikatu ditugun aldarri eta salaketak sozializatzeko ere balio izan doala martxoak 8ak mugimendu feministatik eta guk Euskal Herriko neska gazteaketik ere salatu dugu askotan, zaintza lanak ematen diala modu esplotatuan, sexualizatuta dagon eremu bat dala, razializatuta dagon eremu bat dala, ari dela sakontzen merkantilizazioan, privatizazioan, eta ondorioz ere familiarizazioan ari dela sakontzen. Eta honen aurrean mugimendu feministatik edo aldarrikatzen dugu erabaki gaitasun kolektiboa lan honekiko eta zaintza izatea eskubide unibertsala, ez? Eta iruditzezakun martxoak 8ak balio izan doala ere funtzio bikoitz hortako edo sozializatzeko ere aldarri eta salaketa hauek. Bai, ez, azken batean, ez, greba feministaren deialdia bera edo, ez, martxoaren 8an luzatu zen, hor aipatu duzu tarteka, ez, nola txikitzen zateten noski honi, baina nola behiratzen diozu, ez, neska gazten, bueno, ez, egitasmotik edo taldetik greba feministara begira. Oain ikusten dugu, aipatu duten bezala, mugimendu feministak badakala mobilizazio adierazten doala, erakusten doala mobilizazio gaitasuna handia, baina oain greba hor feminista datorren ikusten dugu indar metaketa bat, eta indar metaketan jarraitzea dela ezinbesteko, eta grebara behida ere ikusten dugu beharrezkoa antolakuntzarako deia etxia, eta feminismora batzeko dei horrekin jarraitzea. Eraberian gazte bezala ere iruditzezaku biharrezko ditugula espazioak antolatzeko greba eta inklusio gazte bezala modu espezifiko baten zeharkatzen gaitxunez zaintzak proposamen propioak sortzeko eta sozializatzeko eta zentzu hortan ere aurkeztu genuen atzo batera jotzea, Usurbilan ospatuko deuna, eta beteko du batera jotzeak funtzio hori ere, izango litzakena greba orokor feminista hori antolatzeko gaztiok edo, bai.
Bai, ez, eta orain txertan esan duzunez, atzo aurkeztu zenuten, ez, zentzu guzti horretan aurrerapausoak emateko batera jotzea, urtengo batera jotzea. Ez dakienaren zatez, zer da batera jotzea bera, ez, orain bi urte Elizondon egin zenuten, oso arrakastatsua suertatu zena, eta, bueno, ez, azalpentxo horretaz aparte ez, zer jasoko da aurtengo honetan? Batera jotzea da Euskal Herriko neska gazteon elkargune bat, eta erantzuten dio unean uneko behar eta erronkei, inkluso esan genezake tresna bezala ere funtzionatzen doala. Orduan, oain datorren batera jotzea, zentzu hortan ez, erantzuten dionez momentuko behar eta erronkei izango da zaintza grabado, grabarokor feminista antolatze bidean gaztiontzako elkargune bat, aurrez esan bezala proposamen propioak eta antolaketa propio hortarako, eta zentzu hortan ere izango litzake, eta batera jotzean funtzioak eta oain arte bete doanak ere izan dira, eztabaidarako espazio bat izatea, eztabaida estrategiko horiek ez, inkluso Euskal Herria feminista irudikatzeko eta gaurdanik eraikitzeko espazio bat, eta erresistentzia eta alternatibak irudikatzeko, partekatzeko gune bat, ez? Iruditzaku batera jotziak dakala funtzio horrek, eta ondorioz tresna bezala definitxu genezake gazte feministontzat. Beraz, aurtengoan Usurbilen urriaren 13, 14 eta 15 izango da adi jarraituko dugu, ez? Egun horretara bitartean egingo dituzunak, eta egun horiek baita ere, mil esker gaur gurekin informazio konpartitzaren. Zuei. Tira, ez? Hemen bada indarra, labur eta ondo esan da alarez, uste duzue, eta, bueno, ez, justo orain ez, su asko piztuta diren honetan, zaintzaren bueltan prestizango direla erakunde publikoak edo politikoak nolabait esatearren greba honi erantzuteko? Ea erantzungo duten? Ba, ikusiko da, nik uste dute orain dela 4 urte izan daiteke, 19 izan zen, bai, martxoak 8 izan zala grebaguna, nik uste dut nahiko arrakastatua izan zala. Espero baino asko. Espero zuten baino gehiago, eta nik uste dut hori izan zala como plante bat, eta gainera leloa zen hori, ez? Osa, gu gelditzen baldin magara mundua gelditzen da, edo lako zeo zer hori mai gainean ipin izan, eta nik uste dut behintzat kolokan jarri zuen daukagun sistema, eta nik uste dut zaintza sistemare kolokan dagoela momentu honetan, eta ezin duguna da aukera galdu, eta instituzioen gandik etorriko diren zaintza komunitarioak edo zaintza proposamen berriak, nik uste dute zalantzan jarri behar dugula, eta bai, ezin dugula onartu joera berdina daukatenak, eta nik uste dut oso garrantzitsua izango dela gai hau lantzea olako elkargunean edo, eta ea hortik aterako diren proposamenak instituzioetara heltzen diren, eta ea entzunak izango diren eta kontutan hartuta. Azken finean, zaintza arloa oso feminizatu da dago, haiek sartzen dute realizazioaren puntu hori ez, nola migranteak hor dauza hartuta, nik uste dut mugimendu feminista hori eraz transversalean lan egiten dute eta zoriontzekoa da, igual da mugimendu bakarrak horrela hain zuzen egiten dutena, eta nik benetan oso pozik nago olako berriak entzuteagatik. Ze gaina ikusten duzu mamia dagoela atzetik, institutoan nabaritzen da, nola taldeak sortzen diren, mobilizazioetara nola jende gaztea joaten den, baina modu antolatu batean, eta horrek esan nahi du jendea dagoela pres lan egiteko, hau aurrera eramateko, eta zoriontzekoa da. Eta topaketatzuk antolatzeko ere bide horretan ez dela edo nolako kontua? Solasaldi honetan negar egiteko nolabait izan dugu aukera zoritxarrez luzea, baina esperantza ere egoen badago. Eta nik uste dut aztertzen baditugu mugimendu berriak, gizarte mugimenduak orokorrean, feminismoa da ia bakarra, gaztei interesatzen zaiena, edo hobeto esan da gazteak mobilizatzen dituena.
eta gure esperantza nolabait, zuk esan duzun bezala, beste gai transversaletan, azken finean mugimendu feminista ikutu dezake edozein mugimendu, azeldana sartuta dagoela generoaren kontu barruan, eta da gure esperantza, azken finean, gure gizarte honetan, esplotatuena badakigu nondik datorren, eta gutxienez arlo horretan, gazteen artean ikusten da nolabaiteko uda berri hori planteamendu gazte eta fresko horietan, ez da? Beraz, esperantza horri iritsita, ez? Berri honegarret egiten hasteko hementze utziko dugu solasaldia. Mila esker, bioi gaur gurekin izatearen eta jarraian eguneko albisteekin bueltatuko gara.